Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, iritsi da ostirala eta ni jolasteko gogoz etorri naiz. Egingo dugu pasapalabra moduko bat. Auzitegi gorenak esan du, pasapalabrako roskoa ezin dela gehiago emititu. Eta gu nahiko bihurriak garenez egingo dugu gaurko efemerideekin. Atik zetarako bidea, Oiana Goiuri prestaudete? Bai, prest, venga, hasiko naiz, banoa. A. Aizpea Goenaga. Gaurko egunez, 2009an Aizpea Goenaga zinema zuzendari eta aktoreak zuzendutako Sukalde kontuak film estrenatu zen, Donostiako sukaldaritza eskola batean girotutako enredozko komedia da. B. Bagoaz. Betty Williams. Gaurko egunez jaio zen Belfasten. 1976an, My Red Corriganekin batera, Bakearen Nobel saria irabazi zuen. Community of Peace People edo Bakearen jendea taldeko kideek, Irlandako gatazka bide baketsuetatik konpontzeko lan egiteko zutelako jaso zuen sariak. 2010ko martxoan Euskal Herriko gatazkari irtenbide arrazteko argitaratutako Bruselako adierazpenaren sinatzailetako bat izan zen Betty Williams. Maite mina izabiak areta mina etorkinak herri mina C. Nola ez, Charles Aznavour gaurko egunez jaio zen jatorri armeniarreko abeslari frantziarra. 70 urteko ibilbide artistikoan 1200 abesti baino gehiago konposatu zituen eta 8 hizkuntza desberdinetan kantatu zuen. Tamalez, 2018an zendu zen. D. Doyle. Sir Arthur Conan Doyle. 1859ko maiatzaren 22an jaio zen. Edinburghen jaiotako idazle eskoziar ezaguna, Sherlock Holmes fikziozko detektibe ospetsuaren sortzailea izan zen. Idazle emankorra izan zen. Detektibe istorioz gain, zientzia fikzioa, eleberri historikoa, antzerkia eta olerkia ere landu zituen. Eta Ezkerra, Maria Azeo Ezkerra, Maitxo segalaria izenez ere ezaguna, baserritarra eta emakumea itzindaria izan zen sega apostuko jardunean. Emakumeen arteko desafioen berri apenas iritsi zen guregana. Horregatik Azeo Ezkerraren kasua nabarmentzekoa da. 60ko hamarkadan sona handia izan zuelako. Gaurko egunez hil zen 2002an. Zulorik zulo eta barreraz barrera emakumeak plazan egin du karrera izan zirenei esker gu ere bagera. F izkiarekin Facundo Cabral, argentinar idazle eta abeslaria, bakearen aldeko ekintzailea, gaurko egunez jaio zen La Platan. Tamalez, 2011ko uztailaren 9an hil zuten Guatemala hirian sikario batzuk, narkotrafikoarekin lotutako enpresaburu batekin nahastuta. UNESCOk 1986an bakearen munduko mezularia izendatu zuen, eta 2008an bakearen Nobel sarirako ere izendatu zuten. Eta Jerekin, Goiena Telebista. Gaurko egunez hasi zen emititzen duela 26 urte. Goiena Telebista, Debagoienean euskaraz emititzen duen telebistakatea da. Gora tokiko edabidea. Gora! Eta H-rekin, Hergé, Georges Prosper Remy, edo Hergé izenaz ezaguna, Belgiar komikagilea izan zen, Tintinen abenturak, 20. mendeko Europako komikirik ezagunenetakotzat jotzen diren komiki albumak sortzagatik da ezaguna. Eta Iruñe, Astitz Larunbe. Zorionak Iruñe, zorionak Arkakuso. Gaur bere urtebetetzea du gure eduki sortzaile, komunikatzaile eta kolaboratzaile oiak. Zure faltare sumatzen dugu, Bideli beharko dio gamezu bat. Arkakuso bat. Arkakusoak Ainoan ibilian, kili egiten nio, ipurdian. Zorionak Arkakuso eta musu handi bat bigarren kafeko kiden eskutik. Biali, musu. Musu, Arkakuso. Aio! Arkakuso bat. Arkakusoak
Eta J letrarekin Jean-Michel Larrazket ekonomialaria, Baionako Unibertsitateko irakaslea eta Iparraldeko Euskal Ikaskuntzako lehendakaria, berare gaurko egunez jaio zen. Eta kartzela. 1928ko maiatzaren 22an, Europako iesaldirik handienetakoa gertatu zen Iruñan Ezkabako presondegitik 785 presok ihes egin baitzuten. Guardiak desarmatu eta presondegiak kontrolatzea lortu zuten. Iruñetik bueltan zetorren soldadu batek gertatutakoa ikusi eta mendian behera jaitsi zen abisua emateko. 211 ieslari hil zituzten guztira eta harrapatutako 16 buruzagitzat jo zituzten eta epaitu egin zituzten. 14 Iruñan fusilatu zituzten. Pasado para que el barro guarde tus pasos antes de salir. Hacinamiento, trato inhumano, solo el deseo de sobrevivir y salir corriendo para abrazar a la libertad que está esperando tras la puerta. Fecha para no olvidar. Eta elerekin Laurence Olivier ingeles aktorea, zinema zuzendaria eta ekoizlea, kritikagi askoren ustez 20. mendeko aktore ezagunena. Hemerekin Maribi Iturbe Etxeberria duela 25 urte hiltzena Bilbon irakaslea eta erizaina izan zen. Industrializazio garaian borondatezko gizarte langile aritu zen. Etxebarrin kale bat barkatu. Bigarren kafean ere eskainiko genioke kafea, baina Etxebarrin kale bat eskaini zioten. Naomi Campbell Britainiaren presaburu eta top model ohia da. Bere belaunaldiko modelorik ospetsuenetariko bat izan zen. Noizean behin, aktore eta abeslari ere aritu da, eta bideoklip ugaritan agertu da. Ezagunena Michael Jacksonen In the Closet. Letrarekin, Oratx, Seaskako egutegiaren arabera gaur Oratx izeneko guztien eguna da. Euskaltzaindiaren arabera izen mitologikoa da Oratx. Eta perekin Philip Roth handia 2018ko maiatzaren 22an hiltzena. Estatu Batuar nobelagilea izan zen. 59an argitara emandako Goodbye Columbus lanarekin lortu zuen arrakasta literaturaren munduan. Geroztik beste hainbat lan idatzi zituen. Besteak beste, bere alter ego literarioa Nathan Zuckerman oinarri duten liburuak. Eta kuletrarekin Maggie Q, Hawaien jaiotako Estatu Batuar aktorea da. Balio du. Bai, jakina. Eta Richard Wagner, edo, ez da nola esaten duen ondo, kompositore, orkestra zuzendari eta poesia egile Alemaniar handia izan zen. Erromantizismo edo pizkundearen garaikoa. 1813ko gaurko egunez jaio omen zen. Ze pieza ederra, Jarraituko dugu? Bai. Venga, ese izkiarekin Sabino Arana. 1937ko maiatzaren 22an gaurko egunez, Sabino Aranaren gorpuzkiak Portugaletetik Baionara eraman zituzten. Sukarri eta frankistek hartzean Sabinoren hilobia profanatuko zuten beldurrez, bere ezurrak bertatik ateratzea erabaki zuten. Eta terekin tutera, gaur erromeria ospatuko dute Kentze santuaren baselizan. Edo zein aitzakia da ona, festarako. Eta uberekin, Victor Hugo, norbestela, frantsesezko egileri garrantzitsuenetarikoa da. Le Miserable eta Notre Dame de Paris, Parisko Konkorduna, haren lanik ospetsuenen artean daude. Eta ubebiko hitzarekin Wikipedia. Gaurko egunez, duela 15 urte, euskarazko Wikipedia 100.000 garren artikulura iritsi zen. Badakizu zein izan zen artikulu hura? Euskararen debekoa. Ara. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jola, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda. Goiuri, Oiana, berez nik esan barri zuen isa Bai. sentitzen dut, ez dut ezer topatu.
pasapalabra. Bai. Baina pentsatu dut, xirikatu, ze goiurik egunero xirikatzen hau. Ze polita. Bueno, perdón, jarraitu egin barko dut. Bai. Y-arekin, Yemen, egon zareten noizbait? Ez. Hemen ere aitzaki arromeriarekin bezala. Gaur Yemengo jai nazionala omen da. Bai, Bueno, eta amaitzeko- Yemen ere jaia dago, bai. Bueno, mesedez, Txar. Venga, oian amaitu. Bai, nini, zeta. Bai. Zorionekoak gu horrelako tontakeriak egiten uzten diguzuelako, baina goiuri gonbidatuak era aurkeztu barko ditugu, Bai, ez, egia bestela? da. Ba, Unai Elordi dator, espaldiko partez, adimen artifizialaz hitz egitera. Entzun dugu, adimen artifiziala gure garunak pentsatzen duena aurre ikusteko gai dela, ea egia den ala ez kontatuko digu Elordik. Bueno, ikusiko dugu. Eta Aimar Odriozola dantzaria ere etorriko da gurera. Eta arte eszenikoen agenda ere prestatu dugu. Eta doinuetatik aratago podcasta ere entzun behar dugu, ezta? Ba, entzuleok, dena prest daukagu, zuek ere prest bazarete, gerrikoak lotu, eta kafe makina, martxan jarri maiatzako 22 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin entzuleoko Janan Maritorenak, be, egunon? Egunon! Eta zuekin goiuri ezeiza arandia xirikatzaile, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1189 du, maiatzak 22, goizak 10:20 eta gu 3, akaso hurrengo minutuetan gehiago izateko aukerarekin, eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Egunon, gora ostiralak diote mendik zorionak arkakuxo, nire maite duta da asteburuan zer gaur esan ezin tolosan bihar lan eta igande naturaren doinuak alki izan. Ba, askorako emango du asteburuak zorionak goiena telebistari, gaur kantatuko deu esan ezin, Indioker nuna bil, galdetzen dute mendik dantza 59, bikain, goiurik ez dit erantzun. Ai, zer idatzi zu gorka? A ber, txoine, banoa nire Instagram kontura ikustera. Como el viento, como el viento, como el viento. Galdetzen dit, karo, nik igo dut Instagramera argazki bat piraguan ibiltzen. Nik ere uste dut, eta pentsatu dutu, egin duten bigarren kafeko piraua. Eta galdetu Ez, bigarren baina kafea. data jarri behar dugu. Hori da, eta galdetzen du gorka bigarren kafea, baina zeinek irabazi du, bueno, ba, etzen txapelketa bat, eta atzo ez ginen joan bigarren kafeko lagun guztiak piraguan ibiltzera, Baina, nigo eta biok, bai, egin genuela saio txoa. Bai, bai. Eta Maurok. Zer dago, juri prestatzeko bigarren kafekorako? Ez, baina goiori beti izaten nahi duela jauzi egin arrampa batetik errekara, bai. eta horretarako ba, Prestatu inberda pixkat, minimo ez? batzuk behar ditugu lehenago. Bai. Bai, eta Eta zemuz, moldatu zen? oso ondo. Hasieran zuzen joateak kostatzen zitzaion, piragua oso krikeroa deitzen diogu, ibaietan urbizietan ibiltzeko, horiek oso azkar biratzen dute, ibaian sigisaga ibili behar delako, ez da piragua luze horietako behar non nahiko zuzen joan zaitezken. Eta orduan, oso dantzariak dira. Bai, kosta egiten da hasieran piragua horiei puntu hartzea, zen normalean arraun fuerte egin, da orduan berak giratu egiten du. Bai, biratu egiten du. Baina gero hartu zion puntua eta erki bilizen. Bai. Kosta da. Baina gustara. Como el viento, como el viento.
Aizue, maite duten tarteari atea zabalduko diogu, oian Amaritoren agendez, zein da, oi, aurpegi, oi. Ez, bai. Zein da zure maite dut? Kotxez nentorre dela, maite dut ez asko bururatu zaizkit, baina pentsatu dut ez, gaur etzuela merezi egunak hori, eta orduan maite dut batekin, bai, etorri naiz. Eta da, irratia entzuten ari nintzen, eta momentu batean aipatu dute, bizipoza jaia ospatuko dela berritxun okerez banago asteburu hontan, gaurtik igandera bitarte, eta Jose Marik hitz egin du, porrotxek. Eta, oroitzapen batzuk etorri zaizkit, uste dut hemen noiz baita esan dudala, nik irrien lagunaken lan egin nuen urte batzu, Zane Pirata eta Marika Alambre gorpuztu nituen, eta, beraien mundua eta barrua pixka bat ezagutzeko aukera izan nuen, eta Jose Marirekin da, seguraski, Piritx Morrotx eta Mari Mototxetik erlazio darman handiena egin dudana. Eta uste dut berak eta beraiek egiten duten lana ume euskaldunek erreferenteak euskaraz izan ditzaten, abestiak, ukitzen dituzten gaiak, aniztasuna eta uste dut oso garrantzitsua dela egiten dutena, izugarria da Jose Marik daukan harrera, bai txiki, bai helduago, bai gurasoen artean, nik egia da ez nituela nire paiazo bezala ikusi, beste belaunaldi batekoa naizelako, nire txirrimirri eta txiribiton zirenez, hori horrela da. Baina ikusten dutez, gaur egungo gazte askoren erreferente izan zirela txikitan, eta ze indar daukan. Eta uste dut hori, ospatzekoa dela, gainera pentsatzen du, Jose Marik ere bere adina du, hemen digutxira seguraski, hau... Baino erreleboa nola bait egoteko modua dagoen, ze uste dut oso garrantzitsua dela, txikienek edo txikitatik eukitzea euskaraz horlako gauzak ikusi eta gozatzeko aukera, elkartasun handia erakusten dute proiektu askorekin, eta uste dut, hor lekuko oso zaila izango dela, baino ea denon artean, zerbait ere egiteko modua daukagu. Goiuri, zein da zune maite duta? Nire maite duta da, Korgoizan gertatu zaidan zerbait, eta da, dei bat egin behar nuen. Eta duela egun batzuk esan zidaten, dei hori egin behar nuela. Eta orduan, nire egitekoen artean zegoen dei hori egitea. Eta egunero, beti gertatzen zen, ez nuela deia egiten, eta urrengo goizean, egunero, esnatzen nintzenen, pentsatzen nahi, gaur deia egin behar dut. Eta gero, beste gauzekin hasi, eta bihar egingo dut. Eta orduan, uzten duzu, momentuan ez duzulako egin nahi, baina aldi berean, tentsioak hor jarraitzen du. Eta azkenean, gaur goizean esan dut, 9:30 aldera esan dut, dei hau egingo dut, ze pendiente daukat, eta ez dut asteburua pasa nahi pentsatuz, deia, eta egin dut deia, eta badakizu ezer, tontakeria bat zela. Eta lehenago egin behar nuela, baina, bida, negon ni tentsio horrekin, dei hori egin behar nuela, eta egin behar nuela, eta gauetan oera sartzerakoan, bihar deia eta ez dakizer, eta azkenean deitu dut, eta tontakeria bat zen. Orduan, beraz, zuetako batzuk bali bazaudete goera berdinean, seguro nago, bazaudetela, zerbait egin behar duzuela eta biharko guzen ari zaretela. Edo norbaitekin hitz egin, ez? Gauza batzutan ez, pentsatzen duzu izango dela zakizer eta gero azkenan hitz egin eta lasai asko konpontzen dira gauzak. Ze gainera, zai zauden bitartean egiten duzu pelikula guztia. Pelikula ez, kartelera guztia. Hau esaten badit, eta baino hau esaten badu beste hau. Eta edo ez, baino hemendik ateratzen bada beste ez, esan. Eta listo, aurre egin gauza hauei. Ze gero, orokorrean, ez beti, baina ez dira hainbesterako izaten. Deja de mentir a ti, a mí. Si yo digo la verdad y tú dices la verdad. Nik ditut bi maite dut bat txiki-txikia da. Eta da, egun batzuk kaferik gabe egon ostean atzo kafea erosi genuela, eta beraz gure gorko gonbidatuari kafe bat eskain dizaiokegula, baldin eta kafezalea baldin bada, bestela lasai zenik ere beste kafea hartuko dut, eta beraz edonolaren ere maite dutak emango digu ondorio positiboren bat, dena ondo dago. Beste maite duta, asteburuko planari heldu nahi nioke, maite dutari izenburu bat edo lazo bat jartze aldera, esango nuke maite dudan jendearekin gauzak egitea eta denbora pasatzea. Eta asteburu hontan egokitu zaigu, egun hauetan uste dut kontatu dugula horrela zeharka edo, baina edo zuzenean gaur esan ezinekin hariko gara jotzen, Topikaretoan, Tolosan, bide batez gure zozketa atzu egin genuen, eta gonbidapen horiek banatu ditugu. Eta tira, kontzertu berezi xamarra da, bide lagunak topatuko ditugu kontzertu honetan lehenengoz, diskoan parte hartu duten hainbat musikari izango ditugulako.
Eta bihar goizean goiz abiatu behar dugu Madrilera postal kolekzionistak, nire beste proiektuarekin, aritu behar dugulako Madrigo Sahara Feste horretan, Ribas de Bacia Madrid izeneko herri edo hiri horretan joko dugu. Aipatzu nuen atzo, hainbat artista estimatzen ditugunekin, tartean ez dakit, paranoia entzuten ari gara, eta eurakan izango dira, baina izango da de Pedro, eta han izango da, ez dakit, Pedro Guerra, eta han izango dira artista mordo bat, eta politi izango da, baina bat ez ere politi izango da, lehenguan Janire Arantzabek esaten zian aizu, Janirek gurekin kantatuko du postal kolekzionistokin kantatuko du Madrilen, askotan gure kontzertuetan kafe bat zordidazu, Mikel Urdangarinekin daukagun kolaborretan, Janirik abestu izan du, baina, bihar Madrilen joko ditugun lau kantuak, talde bakoitzak 15 minutuko setak egin behar ditugu, eta lauetan abestuko du gurekin, eta santzian naizu, igual zure txan Tolosan ja kontzertu eta gero geratuko naiz lotan, eta horrela goizean bagoaz elkarrekin, Julen Janire eta Irurok, Julen Goikoetxea gure lankidea postal kolekzionisten eta esan ezinen bateria joleare bada, beraz, hortxe, pixkatena familia giroan geratzen da, eta izu bakiston posamaten dit furgoneta ordu horiek osatzea eurekin, han Eneritze topatzea, Ander topatzea, Juanjo Falcon topatzea, seikote osatu, kontzertua egin eta igandean bueltatxo hori egitea. Baina iaia guztitik, errepide orduak dira guztuen egingo ditudanak, kantatu ere gustora kantatuko du, baina ordu horiek elkar banatzea eta tira Gasteizko Saharar Errepublikaren lagunen elkarteak, seaten elkarteak ere, bertan izango du ordezkaritza, badakite Janet eta Amaran izango direla, eta poza ematen dit, badoazelako pixkate gure kantuak ondo ikasita, eta lehenengo lerroan kokatzera, eta polita izango dela azte burua, eta maite dut hori guztia. Vender la guerra, vender los niños, vender miseria, con lo que sea, es tu tarea, con lo que sea, es tu tarea, don dinero, poder... Gorka gion, niretzako lekua dago, Gorka gure bihotzetan furgonetan ez, sentitzen dut. Amo de tu tesoro, estás tranquilo, la justicia está contigo. Guk dirurik ez egingo, baina paranoiaren hacer dinero kantu honekin egingo ditu urrengo 2 minutuak, eta esan da bezala, kafe eskaintzak egiazkoak egingo ditu. Es tu tarea, con lo que sea, es tu tarea. Por lo bajo, subir muy alto, llenar tu banco, con lo que sea, es tu tarea, con lo que sea, es tu tarea. Es mi guía de noche, es mi guía de día y vivo con alegría. Yo ya no tengo miedo, con lo que sea, es tu tarea, con lo que sea, es tu tarea, con lo que sea, es tu tarea, con lo que sea, es tu tarea. Maldito dinero.
Goizeko 10:33 minutu entzuleok, aurrera goaz bigarren kafea hartzeko zuekin eta segituan kafe hutseko gure gonbidatu aurkezteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ohitura bezala hartu dut, ikusitakoa ez ulertzea, kaleidoskopio batetik ederrago agertzen da dena. Aimar Odriozola Pellejero, Ibarra, dantzaria. Txiki-txikitatik aritu da dantzan. Oso gazte hasi baitzen euskal dantzekin. Alur dantza taldea izan du eskola 13 urtez. Eta garaian, aurresku txapelketetan ere askotan parte hartu zuen. Txapela ere eskuratu zuelarik. Euskal dantzak, ballet eta beste hainbat dantza disiplinekin ere nahastu zituen. Hala nola, hip-hopa, dantza modernoa, klakea edo dantza latinoak. Beste naizen unean 2018an, bere dantza formakuntzan sakontzea erabaki zuen, eta horrela, Madrilgo Mariema eskolan burutu zituen 3 urtez ikasketak. Tartean, deskaltzina dantzarekin aritzeko beka bat ere eskuratu zuen, eta Marieman ikasketak amaitu ondoren, Iruñako La Factorian ere aritu zen trebatzen. Ikasketak burutu bitartean, hainbat talderekin ere profesional aritzeko aukera izan zuen, baita Lurren irakasle izatearekin ere aritu zen bertan. Atik konpainiaren hainbat lanetan parte hartu du, itxaslapurrak edota hormek diote. Dantzaz eta proiektu larruarekin berriz, Artalde lanean aritu zen. Bilaka kolektiboaren Basaide, Gernika edo Bezperan lanetan ere ikusi ahal izan dugu. Cielo Raso konpainiaren Amaika edota Euforia lanetan. Dinamo danzaren, Luz Negran eta Kualian, eta beste hainbatetan ere. Madrilgo zertamen koreografikorako ere bere pieza bat sortu zuen, Me, Myself and I. Puntu ala izan arren. Eta hemendik gutxira, Pasaian ospatuko den Pasaia Dantza Festivalean ere, bere lan berriaz gozatzeko aukera izango dugu. Proiektu berezia izango da, jaialdi honetarako eta bertako espazio berezi baterako sortua. Antolatzaientzat ere, altxortxo bat izango da, eta izena, hau zulo hontan izango da. Egonaldi bat egin ondoren bertan ikusi ahal izan dugu. Ekainaren 12an, arratsaldeko 7etan, skate parkean. Beste baten oinek naramate gaur, bada norbait nire saietska jolan, aita eta alaba naiz, bat eta lau, ura naiz hor eta hau zulo hontan. Eta noren oinek daramate Aimar, edo ta nor da leku bakoitzean, edo ta nor dira beste 3 kideak leku bakoitzean. Hori eta gehiago galdetuko diogu oraintxe berari. Ongi etorri bigarren kafeko utxera, Aimar Odriozola Pellejero. Kaixo. Egunon. Egunon eta ongi etorri bai. Eskerrik asko. Zeiana galderak egin barizkiogu. Bai, baina goiuri hasiko da, ezta? Bai, noski, bigarren kafean egiten ditugu bigarren kafeko galdera ofizialak. Direla 2, eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Ados, bale. Vale, dira. Orain lehenengo galdera, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezakela soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula bat egiteko etapa horrekin. Hori da, galderetako bat. Beste aukera. Ui, kontuz. Ze bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Zure hileta. Wow. Ez da inarreixa bigarrena, Baina, esan bezala Alare bigarrena nahi Bai, bidatze ondo. Bale. Bira, buelta asko eman gabe, ez oze simplea. Beste munduko ezer eraiki gabe, baina bai gustatuko litzaiakela bizitzan zehar momentu desberdinetan ezagututako jendea bertaratzea. Ez naizta 50 urte hon ikusi gabe azaltzeko jende hori. Eta klaro norbaitek aurresku bat edo dantzatu nahi balin bau, ez diot esango ez. Zebolita. Zerbait xumea. Aurreskua kolektiboa izan daiteke edo banaka dantzatua finagoa? Ke ba,
Kolektiboa. Alimada ondo. Zango jut, igual ukalondokak izango direlako zure hietan agurra dantzatu alizateko. Ezkontzatan dagoela animatzeanen taldetxo bat ondo, hemen ere bai. Gauza politiagoek ez da, bai. Zoragarri. Galdera batzuek, noizbait erantzun dituzue galdera hauek, kuriositatea ez, ados. Ez. Ez dira erresak, ez dira erresak. Guk galderak egiten ditugu eta gonbidatu Erantzun dezatela besteek, ez da? Agian, denboraldiko azkeneko saioan, erantzun ditzakegu inigo. Nik saio osoa behar dute. Bai. Kuiton txapa sartuko izut. Bai. Baina pentsatuta daugazu, ja dena? Ez horrexegatik. Pentsatuta banu, igual zehatzago izango nintzateke. Baina pentsatu gabe... Ez, denboraldia maiara arte daukazu, tartea pentsatzeko. Baina ez dagoat zehazteko intentziorik, benetan luze... Bai, bueno, oskalo. Oskalo. Zuko jena, pentsatuta oskatu? Ez, egia esan ez, baina pentsatu dut, beti galdetzen dugu ez, eta alderantziz egin barko bagenugu erantzun, Nik gauza minimo batzuk bai dauzkat bideratuta, esaterako nire gurasoi esan nien, aspaldi, enuela Eliza batean sartzean nahi. Bai, nik hori argi. Sentitzen bazuten inork funeral bat egiteko intentzioa ondo, baina zibili izan zedin. Bai. Eta hori, baina gauza gehiago zitut aztertu, baina denboraldi bukerarako ziko du. Ez asko geratzen, beraz hasi pentsatzen. Ja, horrentxe da. Bueno, barain nire galderak, Aimar. Eskerrik asko etortzagatik lehenengo. Eta nik aipatu dut ez, oso txikitatik izan duzula harremana dantza munduarekin, eta batez ere euskal dantzetan ez, trebatu zinela. Gogoratzen duzu nola hasi zinen edo... Zaki, beti galderantzeko aiten dut, baina gustatzen zain jakitea txikitan aritzen ote zineten dantzan, edo zeo zertan, edo ze oroitzapen dituzun. Txikitako klase batzuk eta hola bauzkat gogon. Alare, nola sinitzen zehatita dena, ni idea, hor gurasok apuntatze dizu ez. Bai. Nire arrebak bi arreba zarrago dauzkat apuntatuta zeuden, orduan ni arreban bide berdinetik. Baina bai dauzkatela errekuerdo oso politiak, dantza klase horietan, ingurun ez aurretik lagunakin, bai biltzen ginela dantzan niskimatetik bestea. Eta gehien bat guatzen naiz hor, alurrek ja bazeuzkala emanaldi potente batzuk ez, helduk dantzatze zituztenak. Eta nola jute ginen horiek ikustea, eta klaro, gutzako zen esperientzia bat, bai, ezin genula beste edo zerrekin konparatu ez. Ten argi gaitzaltze zen, dantzan astezian, argikin, musikakin, da, guk 8-10 urte genuzkan, da, hoi bai goatzetela oso ondo. Eta nik uste gaur egun emanaldikiko eta daukaten, eta dantzakiko daukaten interesa, neurri baten igual horrasi zala, ez? Hori izan zala nire lehenengo kontaktua emanaldi formatu honekin. Ze politia ez, argiak itzali eta ilusio horrekin ez zer jasokotezun. Oraindik jarraitzen dizu ilusio horrek zerbait ikustera zoazenean, edo akaso orain ja asko ikusi duzunez edo oraindik, momentu hori hola plazerrez hartzen duzu. Bai, mantentzea. Bai. Nei gauzak ikustea juteare pila bat gustatzen zait. De hecho, askotan dantzatzea guazenen esatet, ostra, gaur guztua esiriko nintzake butakan, ez? Lasai, eta emanaldi bat ikusi, eroso guadalako batzutan. Baina bai oso guztua juten naiz gauzak ikustea, interes handia daukate bai ingurun gertatzean gauzakiko, hasi que bai mantentzea pasio izin du da. Alur dantza taldea aipatu duzuzuk, urte askoz aritu zinen bertan, esan daiteke hori zuretzat etxe edo eskola moduko bat izan dela, ze gero ere okerrez banago zu irakasle bertan aritu izan zara, ezta? Bai, esan ez 14 urte ez, 14 urte honitzen hor bai 17-18 urte arte. Orduan noski infantziakotan erabezaroko momentu asko eta bizipen asko hor eman zian. Hor ezagutu nun jende asko gaur egun ere laguna dana, bidaiatxo batzuk genitun da, orduan noski nik uste nire pertsonan garapen bate bai horre mantzala. Eta bai, hasi nintzen klasek ematen hor 15 urtekin edola, baina gero kanpon ibili nintzen ez bain bueltatu naiz horrea, eta bere bai politia izaten nahi da, egia esan emanalditxo bat egia montatzen alurreko talde batekin. Eta esaten nuna lehenengo emanaldik ikusten dituen, gero kenun aukera urte luzez dantzatzeko, eta guain beste emanaldi bateako dantzak sortzea ere bai politia izaten nahi da. Bai, ez, azkenan familia guztiz, ez? Hortxe barrutik, bai. Aprobetxatzet aipatzeko iganden estrenatzeala emanaldi hau. Jakina? Noski, ni promozioa egitea torren nahi. Bai, oso ondo, liburu asaltzen izaten den bezala. Ze ordutan eta nun izango da? Da, 6etan, Ordiziko plazan, 11 emanaldia. Eta, berez da aurre estrenaldia, baina, hoxe. Baina komeni da jendea ikustea, tortza urbiltzea zen edo. Lehenengo aldia izangoa dena ingo deuna, jantzikin, kalen, estenografia batekin daula, así que libre da ona juteko. Eta nola sortu duzu, euskal dantza hutsa da, badu garaikidetik, zezuk ere beste disiplina batzuetatik asko jaso duzu, ez? Eta formakuntza handia duzu. Badu horretatik, pixka eta Aimarretik, edo nola? Bai, badu. Osea, izatez, emanaldian gaia pixkatoi da. Astea oso tradizionalki, eta zati hau Nagore Zabala dantzariak montatu.
Eta gero pixkanaka talde hau edo dantzari talde hau dijoa transizionatzen garaikidea sartuz pixkanaka, eta ni bigarren zati honetan zenkargatu naiz. Bai, osan ere lana zen pixkat, emanaldi hortan garaikidea ikustea nola sartu edo ez. Eta hortan nahitu geha. Egia da denboraz nahiko larri ibili gehala, ze, klaro, euskal dantzan ohituta daude, entrenatuta daude, baina garaikidea baten da mundu bat ez dutena igual hainbeste ezagutu, eta, klaro, nik esatik, nio naiz urte luz ez hau ikasten, edo horregatik guain igual daukat abilezia edo hau. Baina ez da beuki denbora igual sakonkita lasaitasunez behaiek ulertzeko zertan gabiltzan eta ulertzeko behaien korputza nola antolatu. Alare kristolana indute, pasada bat, eta hoxe. Agian gogoa ere sortuko zaie beste dantza mota batzutara hurbiltzeko, edo euskalo, ez? Ojalá, edo kontrakoa. Edo kontrakoa bai izaten da, ez? Ez dut ikusi nahi inoiz. Zuk adibidez, galetuan izun pixka nola izan den prozesua, aipatu duzuzuk, baina zure kasuan nola izan zen, ez? Euskal dantzaren beste urte eman ondoren, baleta ere jaso zenuen, beste dantza estilo batzuk, baina gero 3 urtez Madrilgo Mariema eskolan aritu zinen, ez? Ez da gorputzean hori nola jaso zenuen, ze prozesu izan zenun zukor? Iritsi nintzanen area, nik hasieran inun flipatu, lehenengo klasetan. Ez nekilako oso ondo zertan joan, ni banekin badantzan nahi nulain, eta aukeratako bat izan, eta garbinokoan momentu hortan ja dantza garaikidea zala igual jarraitu nahi nun bidea, baina dantza garaikidea oso zabala da, eta ez dakizu egitan zerrekin topatuko zean, honi bintzatanikin. Eta bapaten zan planteamendu bat oso teknikoa, oso disiplinatua, oso errepikakorra, oso interesgarria, oin denbora batekin ja... Ikusten duzu hori da. Ikasi etola ikusten. Momentu ne bai, baina, klaro, zuk ustezu igual mundu berri bat eskubrituko zula, ez, edo ingoitu zula koreografia batzuk izango jala pasada, eta gero jute zeat esatizue, mira, etzan lurren, eta buelta batzuk eman, eta zuk esatizu, Azertako, edo, bueno. Madridea ino etorri nahi zenia juntako, roketaiteko. Baina gero noski, aste batzu behan dugu ulertzen junitzen dinamika zintzan, eta oso eskertutan hau formazioi euki izanaz, ze guain bai hola daukat gaitasuna, nire dantzatzeko modua garatzeko, eta baita ere klasik ematen dutenen herramientak dauzkat zerbait erakusteko, ez? Eta ez bakarrik koreografia random bat edo. Baina bai izan zian 3 urte, gero egia da nabaritu nula nahi nitula beste informazio batzuk edo jaso irakasle gehiago ezagutu, ze konservatorioa da, irakasle gutxi, ordu asko, eta gauza gutxi batzukin insistitzea. Guai da, emateula kartzela batea jutezeala interesgarria da, baina 3 urte eta gero esan nubera nahi dut beste zerbait, eta orduan junitzen Iruña aipatu zen bezala. La Faktorian aritu zinen bertan. Eta bertan okerrez banago, Carmen Larraz ere bada, zuztaki zuzendaria bera den? Izan zan sortzaietako bat, eta horrin zituen ez dakit 4 edo 5 urte, eta gero ja atera zan hortik. Beste gauza batzutan denbora gehiago eskaintzeko. Baina horrez agutu ginen. Hori da, eta bere konpainian lan batean baino gehiagotan zabiltza, ez? Konta iguzu pixka bat nola izaten den berarekin egiten duzun lana. Justo Carmenena proiektu interesgarria da, pekuliarra da, saiatzealako uztartzen dantza garaikidea zientziakin. Zala beak zeukan ezin egon bat, eta elkartu zen Joaquin Sevilla zientzialariakin, eta hor da biltza, zientziako kontzeptu batzuk hartu eta dantza eramaten, eta viceversa, ez? Dantzan ikusi igual estena konkretu bat nola garatzean, da esatu zuta honek, ze irakurketa aukiko luke zientzian perspektibatik, ez? Bueno, mundu bat oso sakona, nik ulertzetela hor 100% bakarrik, dantzatzeko behatena, baino, Luz Legra eman aldi nahitu ginean argian ingurun ikertzen, argia nola erabili bai estenan, bai mugimendu pautak sortzeak onde bai, eta hor ikerketa oso luze bat eukizun Carmenek, eta guain indeu horren jarraipen bat, Kualia izenekoa, estrenatu zala apirila 10, oain dala gutxi. Así que guain horrekin ibiliko ga Iruñan eta horrin gurun emanaldi batzukin. Batez ere Nafarro aldean izaten dituzu emanaldia konpainia honekin? Bakarrik Nafarroan izatez. Guain ustez sartu gehala nolabaiteko zirkuito baten, eta igual jungo gehala beste tokin batea, baina Carmen bertakoa da eta bertan muitzea, eta Nafarroa ingurun ibiltzea, baina herri askota jute geha. Askotan, ez? Nafarroan badago dantza garaikide jaialdi bat, eta hor uste dutez, behintzat agendan aipatzen dugu askotan, eta pieza asko, garaikidea aldetik behintzat egoten da. Ni Nafarroa ezaguten nahi naiz, emanaldia hauekin. Honi esker. Izen batzuk irakurtzen dut, neka nunda, Iruña pasa eta beraka. Baina badago mugimendua. Bilaka kolektiboarekin ere, aritu zara, edo aritzen zara, ez? Hainbat proiektutan, hemen izan dugu, musikariak izan genituen, Joritz ere izan dugu, aurtengoan,
eta oian ez dut lortu, beraz, botako izut zure area muaz, pasaian ere ibiliko da zurekin. Orduan, konta iguzu pixka bat bilaka kolektiboarekin ere nola lan egiten duzuen, Gernikan egon zara, bezperan ere bai, pixka bat konta iguzu. Izan nik uste 2021 baten, Basaide emanaldiakin, eneko Gilen koreografia zeukana, kaleko pieza bat inda zeukaten ja, nik ikasi nun, 5. dantzari bezala gehitu nintzen, eta emanaldik ibiligia pieza horrekin. Gero Gernika izan zala proiektu handigoa, antzokiako, eta oso, exigentea estenografia aldetik eta hola. Hoi oaindik jarraitze deula egiten gutxi gora bera. Ez dakigu inoiz azkenekoa noiz izangoan, ingen otxaien, eta esate genuen, ez dakigu ja, gehiago ingo iteun edo ez. Baina, oso esperientzia polikia, eta hortik atera zen bezperan, beste sorkuntza bat. Eta, bilakan daude lau dantzari nukleon edo kokatuta, eta gero beste batzuk jutegea emanaldi puntual batzutan dantzatzea. Gernikan ninitzen 5. hau, eta bezperanen 8 gea. Beste lau dantzari gehitu gea. Eta, estrenoa izan zen ondala urte eta erdi edolako zerbait, eta gabiltza horreman aldikin bueltaka. Justo deskanso baten, 12 ingen azkeneko eta iraia arte beharrezko deskanso bat. Baina baita ere oso guztua. Aukera emateizu antzoki desberdinak ezagutzeko, gehien bategia da Frantzian ibiltze gala bueltaka, hor da olako estena nazionalan arten harremana eta behain arten daukate hola zirkuito bat montatuta, orduan beti hegoaldea etortzeko gogokin. Baina ingen nuen, Donostinik Gernika uste ikusi nuela adibidez. Bezperan nera ezin izan nintzen joan, baina posible da. Esan duzu atxeden aldia beraiekin, baina zuk atxeden aldirik ez? Ze kainaren 12 adibidez, hor daukagu, hilabete baino gutxio geratzen da, ipatu dut Pasaiako Dantza Festivalean estrenatuko duzuela pieza bat, eta nik antolatzaiekin hitz egin dut, eta esan didate beraiek. Bai, bada, zerbaitola gogoa daukaguna zegia da, sorkuntza oraindik hasteko dagoela, ez da zerbait sorpresa izango dena, beraientzat leku berezia da ipatu duan bezala skateparka hor egingo duzue. Konta iguzu, ze gaina Atikekoekin ere dantzatu duzu, Aier Beobide da bertako zuzendari eta Pasaia Dantza Festivaleko antolatzaile ere bai. Ba, formatua nahiko pekuliarra da, esaten zenun bezala. Kontua da ez daukula emanaldi bat ja eraikita programatu daitekena, ez daukoa bezer, ez geha elkartu goendik lauak zerbait probatzeko, baina gogoa geneukan. Gogoa neukan nik eta gogoa jarri diet beste zerbaititeko. Kutsatu duzu. Bai, total, saiatu naiz. Eta orduan planteatu genien 5-6 eguneko egonaldi bat itea festivalan markon baitan nola bait, hoi etzela oain arte eman festivale, baina gogoa zeukatela esateziaten formatu berri bat edo probatzeko, eta nik aprobetxatu nun, ez egin gogoa, eta esan enta zeirutzen zaiz. Eta, saiatuko gea enfokatzen tailer bat bezala, o laboratorio bat bezala, saiatuko gea lasai gauzak probatzen, jakinda alare egun batzutan emanaldi aukiko deula. Baina gero emanaldia izangoa, hor eraikitako estena hoien hauek erakusteko aukera bat. Saiatuko gea, trantsizio bitartez da narratiba bat edo sortzen, aldan neurri arte. Baina ez dugu hartuko lana kontzeptualki saiatzeko gauza bat garatzen, sakonki eta nahiko tailer moduko bat izangoa. Eta gero gustua erakutsiko dugu ekainak 12-7. Noiz abiatuko zarete, noiz hasiko da egonaldia? Astera ekainak 2, dauzko gorpare bat egun, eta gero 12ko aste hoi osoa. Bai, pixkat bintzat, ordu batzuk pasatzeko espazioan bertan. Eta abia puntu zerbait eramango duzu... Bai, ez da? Irakurri dugun testuak badu horrek ize, hori testu hori nik zure sare sozialetatik nunbaitetik atera dut, ez dakit hori den abia puntua, hori zuk idatzia den, edo zerbait jakin daiteken. Kontuak da, eukigabe oaindik emanaldia, atea berezen etola argazki batzuk, testu batzuk, bideo bat, eta klaro nik zaten nun, sentitzea eta inaizela kea saltzen, ez daukau emanaldia, baina ja promozion sartuta, no seke. Orduan, testua da, nik daukaten ideian oinarretuta saiatu nintzana idazten, argazkik berdin eta bideoa berdin. Hartu dugu daukaun ideia eta saiatu geha oaindik emanaldia egon gabere garatzen bideo bat, argazki batzuk. Bideoa da izatez, argazki saion grabatu genitun zatitxo batzuk bezala. Baina bai, guk ja iraien edo ideia euki genuen, orduan eukiteu hilabete de xente bueltak emateko. Eta nahiz da saiatu nahi zen esaten ez, ekaini arte, aneon arte, ez dugu ezer erabakiko, ez dugu ezerrei forma emango, claro, buruak bere lan aitea, orduan ideia batzuk badaude, baina ez ditu probatu, orduan oso posible da gero jutea eta esatea, ez du funtzionatzen,
Gainean, nire burun skateparka da olako gauza polit bat borobila, baina gero area jutezea, eta da luzea, denik esatzen guk, hemen zein behar deu, zenei okurritu zaio ideia, pues nahi. Baina bai, saiatuko geha nahiko zabal juten gure burualdetik, eta ikusiko dugu, zer gertatzean. Oraintxe, irudi bidez jarraitzen gaituztenek ikus dezakete, ez da, uste dut, hor Pasaiako skate parkeko zea hortan. Lau zarete. Bai, lau geha. Ez da, aipatuko ditugu zein diren, edo zuk aipatu, zuzenean nahi baduzu. Zuzuk esan. Nik esango duen, bai. Oian Indart dago, bilakan parte hartzaileare bai. Mikel Kaie, aktorea. Ni azaltzen naiz, bai, Imar Odriozola. Gero dago Nagore eta Maio, baina zoritxarrez Pasaian ezin izango una parte hartu. Gero abuztun beste bat ingo deu, Iruñan, abuztuak 15. Justu. Bertan egongoa Nagore, baina hontan justo eman die laguntza bat Montrealea doa, astelen hontan bere lan propioa garatzea, bai. Eta izan da azken momentuko albiste bat, eta ordu sartuko beretokin Clarisa Costagliola, tala Iruñan dantzatzen dantzari zoragarri bat. Eta Iruñan esan duzu abuztuaren 15ean, hori ere horrelako espazio batean izango da, edo hor egokitu inbarko duzu ere espaziora? Egokitu inbarko dugu, bai. Da, danzan malditos festivalan barrun, eta hor, bi edo hiru espazio erabiltzen dituzte, horietako bat da Jito Alai frontoia, eta da espazio zabal erraldoi bat. Justo, oso desberdina. kontrakoazak iden hitza, baina bai, ez? Baina, pareta zuzen batzuk oso zabalak, baina, publikoa seguraski goratik aituko zego ikusten orduan zuloan ideia hor nola bait, egon daiteke, ez dakigu hendik eskailera batzu dazka, eta hor eukiko dugu berdin, egonaldi txiki bat, ez dakit 3-4 egun edola izango jan, baina, bintzat Pasaian ja zerbait inda, elkarro beto ezagutuko geha, eta ideia batzuk eta material batzuk eukiko, eta orduan gehiago izangoa moldatzea, material horiek beste espazio baten zein dezaketen. Ze hau zulo hontan, ez dakit izena biografian esan dut, baina orain ez dugu izan, hau zulo hontan izango da. Ez da izena. Izena oso argi izan zenuen, edo, karo, hori ere zaila izango da, oraindik, ez, hor prozesu oso hasieran dagoen zerbaiti izena jartzea, baina eskatu ingo zizuten gainera. Izena izan da, amets gaizto bat. Ez nekin jarri dena ikusten un traketxa gaizki, ez, neske. Baina, enun nahi saldu etzan ezer. Enun nahi jarri izen batola. Bai, pomposua eta gero ez duna gero hori esaten nuen, kontzeptualki oaindik ez dakigu oso ondo ez dare, ze erakutsiko deunez, orduan esan nuen, hau gu edo gukingo deuna edo, zulo hontan, skateparka zulo bat izan daiteke. Bai. Hau zulo hontan, eta esan nuen, jazta, ez dizkio gueltoa gehiago mango, porque bestela oaindik eukon itzen, barkatu aldezue aldatu. Ja, ez ja imprentara bidali dug dena, eta ezin da. Jazta, polit jazta. Eta Clarisakin zuk dantzatu duzu? Clarisakin, Faktorian ezagutu ginen, lagunakin ginen, eta dantzatu, behin baino gehiotan. Hola, profesionalki laida aldatzen proiektu baten, Inperspektif proiektu nibili ginen, eta bestela hola ez dut uste, baina parrandan eta estudioan da hola egon geha behin baino gehiotan. Oianekin ere bilakan, Nagorerekin ere dantzatzeko aukera izan duzu? Nagore ezagutu nun, men ondon baleta ikaste genuen bitarten 13 urtekin, orduan hor elkarrekin dantzatzen hasi ginen hola bait. Eta gero, berdin lagunakin ginen, eta Faktorian nire bigarren urten Nagoren lehenengon, elkarrekin on ginen kurso guztia. Orduan ordu pila bat pasa genitun elkarrekin, bai. Eta Mikelekin aritutakoa zean nun baite edo? Mikel ezagutu nun Nagoren bitartez, eta berdin lagunakin geha, baino ez tegu inoizolako sorkuntza momentu bat edo partekatu, eta hor dago... Polita, ez? Horre... Erronka bada, azkenean ez ola lagun eta... Elkartu geha lau lagun, eta esan du, que salga lo que tengan que salir. Ai, goin dezakegu berdina, elkartu eta hola eres... Bueno, bai, talentua behar. Zuk bai, oian. Bai, nik ez, dantzan ez dut esate zeo zertan. Bizitza, no? Bai, bizitzan bai. Talentu batzuk pilatuko ditugu. Zain baina pilatuko ditugu, bai. Nik aimarrezago goratuko, baina ni behin, zure klase bat jasun... No, ez batuko, noski, normal. Ordezkapen bat egitea juntzinen Victoria Eugeniako laborategira. Baina ez dakitzan... Iaz, duela 2 urte. Klasea guatzen naiz, baina nitzen zure... Normal, bai, eta hori... Bai, eta galdetu nahi nizun... Eta zeirutu zitzaizun klasea. Oso ondo, ni oso gustora horitzen, gaina uste gero komentatu genula. Naizena guatzen da, noren ordez egon zinen esan nahi. Bi imaginau... Bani ez da. Ez da geno izan, hori? Ez
dakit noizan. Bueno, total galdetu nahi nizun pixkat, hori, alurren ematen dituzun klasez, edo bueno, aritu gara, igandeko emanaldioari buruz, baina nuta espazioan ere Hernanin, ez, Arantza Iglesiasen, bueno, espazio horretan, hemen izan genuen Arantza duela 3 urte edo, joan dena estean estrenatu zuen, egon zinen, bai, junitzen. Han eri deitu nion, etortzeko, baina justo egun horietan, karo, estornoarekin ezin izan zuen etorre, baina badaukagu hartuko dugu zordua. Oso dugu interesgarria dira, bioik elkarrekin, bai. Begira, musikaria da Ane, eta abeslaria eta antzerkian ere aritzen da, eta Arantza dantzan. Eta zure klase horietan nutan, edo beste leku batzuetan ematen duzunean, zer saiatzen zara? Bertara joaten direnei transmititzen, ematen, edo nondik abiatzen dituzu klaseak hor? Egia esan ez daukat oinarri bat oso garbia, klase pila bat jaso izan ditut, orduan bai nabaritzet materiala eta ideiak bauzkatela transmititzeko, baina ez daukat oindikola oinarri oso garbi bat eta hau nahi dut jendeak ulertzea edo. Bai esango nuke orokorren dantza ikuste daunen edo dantzataz pentsatze daunen ulertzea zehose oso fisikoa bezala eta egia da, erabat fisikoa den lan bat da, baina buruak bai baukala bere lana, konzentrazioak edo gauza bat baino gehiago aldi beren iteko gaitasuna, ez dakit, memorizatzeko gaitasuna, kontuk ulertzeko, mentalkire bai eta intelektualki lan asko iteko dago. Orduan esango nuke orokorren saiatzen naizela ulertzen alde batetik gorputza nola aldeun landu eta nola entrenatu gorputza disponible goteko egoera desberdinetan erantzuteko. Eta beste alde batetik ulertzeko buru aldetik bai nun kolokatu beharko ginaken, o zein dan gure pauta, o nola landu pauta horrekin egotea minutu batzuk hor konzentratuta, edo orokorren burua eta gorputzan arteko bidek entrenatzen saiatzen naizela, esango nuke, gero ze gertatzen ikaslek esango. Bueno, bakoitzak ez desberdin hartuko du. Claro. Nutako ikasleekin ere, pentsatzen dut ikasturte amaieran normalean egiten duzu zerbait, ez dakit orain egiteko azkenien. Azkenen ekainak 5 zean hasieran eguna, azkenen uste ekainak 6 pasadala, ez dakit, Arantzako kontatu pixka gainetik. Baina guk esan genion, mira, oain ez da azkeneko hilabete honetan agobiatuta ni gaina banekin hauzulo honetan eukiko nula ekainen burun, orduan esan genuen ningo deu, baina gutzako iten egea, prestatzen egea zerbait, baina de puertas para dentro, esango deu. Elkartzen egea pixka da, kurson zeharrindako ariketak edo esaldik eta hola, eta emanaldi moduko bat iten egea, baina gutzako. Baina nik uste, goga daukat berez, guzta ingo nuke urren gortzen bai, eta jendeak eukitzeko esperientziare bai, hilo estenatoki batea, eta publikoa erakutsi, bira, junaiz, astelenero aimarren klasea, eta hau ikasiet. Bai, nik uste politia dela. Ari zinen esaten gorputza eta burua, eta ni lenguan, besterik gabe, musikoak egiten dira Donostin 3. igandez, eta ni aurreko asteburuan jo nintzen, eta momentu baten ez, musika zegoen, eta joaten dira esaten, jauzi, pika, dobla, ezakizzer, eta esan, momentuan ari nintzen pentsatzen, ze ona den hau ere, hori kontzentrazioa, zema gauza landu daitezken ez dela bakarrik, mugitu eta badagola horratzean gauza asko eta zergatik ez ote den hori guztia ikusten garrantzitsu bezala. Beste arlo askotan, ez? Baina momentu hortan esan, begira orain kapazara entzuten duzun hori gero gorputzera pasatzeko eta ez dakit hor, zergatik ez den gehiago iten. Nik uste, barkatu, ikuste ala, dantzari batek fizikoki daukan gaitasuna, baina ikusiko balute gure burutik pasatzean, jendeak nik uste flipatu ingo lukela. Haibidez bezperan eman aldin bilakakin, daukau makildantza bat, ez dakiz eman minutu irauteituna, baina da denbora guztin kontu ritmikok, aldakorrak, espazialkire bai gauza bat iten egea, fizikoki nekagarria da, baina, nik esate batzutan ez dakit nola ite deu, makina batzuga. Edo baitare improvisatzeko gaitasunak, eta hola, gauza asko ez diala ikusten, baina, nik gomidatuko nukela jendea pentsatzea, ez da, berra hauek zer daukate burun, porque telita. Esan dugu, ekainaren 12an, 7an, Pasaia Dantza Festivalean, bilakarekin esan duzu atxeden aldia ondoren iraiera arte. Zuk honen abuztuaren 15 esan dugu berriz ere Iruñan izango duzula, auzulo hontan, ez dakit tarte horretan beste proiekturi, bai, asko zoiago. Baina atxeden ordu noiz? Ikutxet dute bai atxeden aldik ez pentsa. Bai, batzutan. Indet lista bat esan nahi nituen gauza guztina. Bai, noski. Bilakakin, klaro, nik atxeden aldia daukat, baina behaik ez. Karo. Larun baten estrenatzeu emanaldi berri bat. Hori zegoen joritzek, zerbait aipatu zigun, baina etzekin oraindik uste dut. Gaur osteguna da, larun baten dirau emanaldia,
Endaian, itegu goizeko 11etan da atxaldeko, gaueko 10etan. Bai, Bi aukera hola claro, ikusteko. jaialdi hori hona naiz behiratza, 11etan. Ba, bira, ni gauen jungo naiz. Ja, behan duiten zaik. Baina, bueno, eukiko zu udaran zehar ikusteko aukera, iganden alurrekoa, gero, Cielo Raso konpainiakin, Igor Kalonjena ongo ekainak 5 getxon, euforia emanaldiakin, apuntatu denak, eta baten-batea azaluk eta gero ekainak 12 nauzulo hontan. Eta ekainak 13 nahi du nantzako, Ibarran dantzakin azkatze bali magea, antzerkiko emanaldi bat ingo deu. Oso ondo, Gazte asambladatik. Gazte festak dianez, aprobetxatuko dugu horre guerdin gazte antzerki bat iteko, así que libre da honare bai horrea juto. Entzuleok, bagarbi daukazu Aimar Orriozola ez dela aspertuko, eta zuek ere aspertzeko paradarik ez duzuela, ze proposamen mordoa jaurti dizkigu, hausnarketarako planteamenduak eta espazioa ere bai, beraz, tira, jarraitu euren bideak eta ea holtzetan, izan antzerkian, izan dantzan, izan sormen prozesuan hitzetan, topatzeko aukera duzuen. Aimar, mila esker gaur gure horbiltzeagatik, eta hartuko dugu bigarren kafe bat etorkizunen ere. Eskerrik asko. Zuri, mila esker. Entzuleo goizeko 11 eta 4 minutu izango dira segundu gutxitan, eta gartxotun zain letona ate joka daukagu doinuetatik garatago. Podcastean egingo ditugu urrengo minutuak ondoren arte eszenikoen agendari heldu bar diogu eta Unai Elordi Hidalgo, inteligentzia artifizialaren inguruan hitz egitera dator, beraz, oraindik aste amaitu aurretik asko zuekin elkar banatzeko. Keep calm and bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa James Blake Britaniarraren Trying Times kantua izango da. James Blake ezagutzen ez duzuenontzat, aipatuko dizuet, elektronika minimalista, soul eta alako soinu esperimentalak nasteagatik dela ezaguna. Esagun nuke bere ahotsa ere badela berezitasun handi bat, eta batez ere bere produkzio atmosferiko hoiek gaur egun ere son handia duen artista bat da, baina 2010 hamarkadan esango nuke egintzela mundu mailan ezaguna, eta diskografia oso zabala du, denetarik egin du, aipatu dizuet elektronika minimalista hori izan du nire ustetan bere musikak beti oinarri gisa, baina azken aldian kantu ez dakit nola esan, intimoagoak edo ilunagoak ere egiten dabil, baina beti piano eta sintetizadoren nahiko eder eta goxoak inguruan dituela. Kantu hau, gaur ekarri dizuedan Trying Times hau, izugarri gustatzen zait, beste behin ere sentimentu oso pertsonalak mai gaineratzen dizkigu kantu honetan, eta uste dut James Blakeen musika egiteko modu horren lagin eder bat dela. Beraz, aste honetako lehen gomendioa esan bezala, James Blakeen Trying Times. You know I'm shredded by the time I'm home. Like all the styling foam and the jealous end up alone, 'cause there are things that they can never know. I'm a nice soul, you're a sight for so right. You're the life force, you're the life force I would die for.
as we go through trying times. Well, I'm breaking, I hide it well, 'cause I can't afford to replace the shell. And the anxious end up alone, 'cause there are far too many things we can't control. I'm a nice soul, you're a sad force away. You're the life force, you're the life force I would die for. I would die for. Be terrified for. Simplified for. And stay alive as we go through trying times. As we go through trying times. As we go, Hortxe entzun dugu James Blake handiaren Trying Times kantua. Aurrera goaz, aste honetako bigarren gomendioarekin. Lizzie McAlpine aurkeztu nahi dizuet. Estatu Batuetako kantautorea da Lizzie, eta esango nuke gaur egungo indie folk horretan esangura handia hartu duen artista bat dela. Better Than This kantua ekarri nahi izan dizuet. Kantu honek, ez dakit, maitasunaren inguruan alako decepzio moduko bat helarazten digu, edo sentsazio horren inguruan ari da kantua. Eta honek ere aurreko James Blakeen kantuaren antzera, produkzio oso minimalista du, oso simplea, baina nik uste dut bere interpretazioak eta kantatzeko moduak egiten duela kantua horren gertuko eta horren zaurgarri. Badu folk modernotik, esan dizuet, eta pop akustiko xamarretik ere bai, eta emaitza izugarri kantu ederra da. Tristura eta alako, ez dakit, bai tristura transmititzen duela ere esango nuke, baina batez ere iruditzen zait bilakari dela Lizzie kantu honetan, eta zuek esango duzu, ea zerbait aurkitzen duzuen zuek ere bai kantua entzutean. Esan bezala, aste honetako bigarren gomendio gisa, Lizzie McAlpineen Better Than This. 1, 2, 3. Someone at my door, I can hear him knocking. If I let him inside, it will all be true. I didn't know that I was capable of all of this. Look what I've turned into.
What if I'm not a good person? You always say that I am. You don't really know me at all now. I think that I'm not who you think I am. But I like to be seen and I like to be wanted. Wanted to mean something, no. We never quite knew how to be honest. Honest to God, I should go. Someone will love me better than this, better than this. Someone will love you better than this, better than this. What if I'm not a good person? You always say that I am. You don't really know me at all now. I have you right in the palm of my hand. 'Cause I like to be seen and I like to be wanted. Always could count on you there. It's probably wrong that I never was honest. Honest to God, I was scared that someone will love me better than this. Someone will love you better. Hortzentzun dugu Lizzie McAlpinen Better Than This kantua. Aste honetako 3. gomendioa, klasiko bat talde zinez ezaguna, Radiohead ekarri nahi izan dizuet, eta euren Reconer kantua. Esango nuke diskografia luzea duen Radiohead taldearen kantu ezagunenetariko bat dela, In Rainbow, sokerrez banago 2007an kaleratu zen albumean aurkitu dezakezue kantu hau, eta baita gaur ekarri dizuedan YouTubeko Basement zuzenekoan izugarrizko bertsio ederra. Gaur nik hori ekarri dizuet, baina esan zuzenean diskoan duten soinuaren oso errepresentazio benetakoa egiten dutela, esango nuke pixka bat hobea ere bai. Eta, bueno, zer esan kantu honen inguruan. Radioheadek maixuki egiten duen atmosfera etere hori sortzen du kantuak errepikapen batekin, gitarrak oso delikatuak dira, eta nola ez Tom Yorken betiko ahots suabe eta falsete ederrorrek benetan ez dakit, beste norabaitera eramaten du entzulea, edo ala sentitzen dut nik behintzat elektronikatik badu, esan dizuedan bezala soinu ambientaletik ere bai, akaso art rock pixka bat ere bai, aurki dezake hor ala nahi duenak, baina argi dagoena da, hau entzutean hipnotizatuta geratzen dela entzulea, eta izugarrizko kantua dela. Ez dut beste hitzik, Radioheaden Reconer kantua bazaltzeko. Hementxe duzue.
because we separate like ripples on a blade. Sure. Hortzentzun dugu Radiohead taldearen Reconer kantu puska. Aste honetako gomendioetan azkena Gabo Ferroren Volver a Volver kantu puska izango da. Aste honetan asko entzun dut, ez dakit zergatik. Badira asteak non kantu bat buruan sartzen zaizun berriz eta behin eta berriz entzuten duzun. Ez dakit beste behin ekarri dizuedan kantu hau, baina berriz hemen da aste honetako azken gomendio gisa. Argentinarra da Gabo Ferro eta bertako estena folk independentean ezaguna izan zen, batez ere letra poetiko, sakon eta introspekzio, ez dakit emozionalarekin lotutako hausnarketak helarazteagatik. Volver a Volver kantu hau izugarria iruditzen zait, iraganeko oroitzapen horietara bueltatzeko nahi horren inguruan ari dela iruditzen zait, eta kantuak oso sentsibilitate intimo eta berezia duela, espresiboa duela sentitzen dut. Gitarra akustiko bat du oinarri eta gutxirekin asko egiten duela iruditzen zait Gabo Ferrok kantu honetan. Eskerrik asko Gabo Ferro, hori ere esango diogu, izan ere badira urte batzuk jada zendu zela. Eskerrik asko kantu hau eta beste asko helarazteagatik, benetan berezia da interpretazioa kantu honetan, eta emozionatu nau behin baina gehiagotan kantu honek, eta zuei ekarri nahi nizuen gaur. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, hemen duzue Gabo Ferro handiaren Volver a Volver. Zu entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, hemen elkartuko gara berriz, bitartean ondo segi, eta aio! Hace tanto frío que no puedo
rosa se abrirá y yo me iré como el humo al aire que no podrá volver. Me haré un tornado dulce, un perfume, una piel. Seré mi propio padre y así voy a aprender que irse, volver, a volver. Afuera, afuera solo el mundo, puro aire para brujas y un tiempo que está y se fue. Así, con vértigo y vacío, con mi cuerpo que es mío, no me faltará nada porque yo me iré como el humo al aire que no podrá volver. Me haré un tornado dulce, un perfume, una piel. Seré mi propia madre y así voy a aprender que irse, volver, a volver y a volver y a volver y a volver. Y yo me iré como el humo al aire que no podrá volver. Me haré un tornado dulce, un perfume, una piel. Seré mi propio padre y así voy a aprender que irse, volver, a volver. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:29 eta bagoaz aurrena entzuleok. Adimen artifizial giroan murgildu behar dugulako gainera, urrengo minutuetan, eta Unai Elordi dago gurekin daukagu lan horiek gauzatzeko. Naiz irratian, bigarren kafea. All the ride's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your hero, she can be free. Come and get a shower, please. Status D, status D. Aipatu dizuegu lentxeago ere, gaur Unai Elordi Hidalgo bueltan zela, ze azkeneko hilabetetan aritu da egiten adimen artifizialak oraindik egiten ez zituen gauzak egiten aritu da esan bezala, baina gaur bueltan da eta aipatu digu, aurreratu digu
Tribe VB modeloaz hitz egingo dugu beste gauzen artean, eta esan dugu hori dela giza aktivitate neuronalaren biki digital gisa jokatzen duen modeloa. Arrapazak, ederra esaldia, guk jakin nahi dugu, ze demontre esan nahi ote duen gure garunaren biki digital bat sortzeak, eta bueno, horren guztiaren inguruan hitz egingo digu, Unai Elordi Hidalgo, que egunon, Unai. Egunon. Zer modu zaude? Oso ondo. Oso ondo zaude? Bai. Faltan, zure falta somatu dugu guk, zuk gure falta somatu duzu? Batutan bai, baina ia ez dut denbora iguki hortan pentsatzen. Karo, agian horregatik behar duzu garun biki bat, garun batek gauza batetan pentsatzeko, eta zure garun bikiak beste gauza batzuetan. Ja, nik diversifikazio hori ere ez dut oso gustako, ze gauza gehiago egiteak ezakit zerbait aportatzen diten nahi. Hori egia da. Bueno, kontatu, ze demontre da Tribe VB? Nik esan nuke dela, sareetan, azken teknologia munduan, azkeneko asteetan bolo-bolo den gai bat izan da. Kontuta hartu, gaur egun, nire ikuspuntua besterik ez da ez, baina ematen duen arabera, OpenAI ChatGPT-rekin oso zentratuta dago, ez bere merkatu guztia oinarritzen zerbitzu batzuk ematera eta kontrolatzez duen jende guzti horrek erabilia izatea eta adin artifiziala beste aplikazio batzuk egiteko orientatzera, eta beste alde batetik Meta bilatzen ari dena da pixkat posizionatzea ikerketa mundu horretan, bai? Eta horregatik dauka bere FIRE departamentua, ez dakitela siglak esan nahi dute, baina FIREek berez justua esan nahi du, eta horretzetik gauza ezberdin daude. Meta jolasten du asko, bere modeloak librea direla, eta kodigoa librea dela, eta horre badezka bere benefizioak, baina beste alde batetik asko ematen diona da, horrelako prestigio bat ematen dio, eta orduan jendearekiko konfidantza handitu egiten da. Bai? Orduan, Metak erabaki du izatea liderra modelo fundazionaletan. Eta horrek izan nahi duna da, ia dena egiten duten modeloak desplegatzen saiatzen direla, ez? Eta kasu honetan, arriskatu dena izan da, nolabait demostratu delako bere lehenengo lanean, ez? Porque batzutan ematen du kriston aurkikuntza indula, baina aurrera oso interesgarri bat eman du, eta izan da bere lehenengo lanean fMRI irudiak dira, resonantzia magnetikoak ematen dizkizun irudiak zerebroan, ez? Eta irudi horiek nahiko komplexuak izaten dira ulertzeko generalean, ze irudi horrek ematen dizu laudeko irudi bat, mugimendua, ez, neuronen aktibitatea ere ematen dizute, baina aktivitate guzti hori oso abstraktua da, ulertzeko, esan nahi, bai? Seinaleak dira, elektrizitatea izango bazan bezala, eta hori interpretatzea benetan zaila da. Orduan, zer egin du Metak... Segundu bat, entzule kokatzeagatik badezpada Meta dira gaur egun Messenger, Instagram, WhatsApp, Facebook, eta Instagramen horien bueltakada bien Threads. Bai, hori da. Sare sozialei dagokienez, bai. Hori da, sare sozialei dagokienez. Pixket... Hori da. Eta gara dauzka bere adimen artifizialeko laborategia eta konturrik. Hori da. Eta horietako batzuk aplikatzen ditu sare sozial hauetan, eta jendeak topatzen ditu pixka bat horrela zeharka edo. Eta gero uzten ditu erabilgarri, bere ez dia guztiz erabilgarriak, beti eukitzen dituzte lizentzia konkretu batzuk, da ez da guztiz, dena guztiz txuria, beti atzetik gauzak sortzen dituzte. Baina honekin esan nahi dutena da, esan genezak, erlazio oso komplexu batzutatik ateratzen dituzte, korrelazionatzen dituzte beste gauza batzuk, bai? Eta kasu honetan, Metak bilatzen duena biki digital horrekin da, seinale horiek interpretatu ahal izatea, gustoko bali badezu gauza bat, edo ez badezu gustoko, ez da pixka bat oinarritu du neurozientzia mundura. Kontuta hartu, neurozientzia dauzkela bi adar desberdin, bai? Bat beste baino gehiago gustatzen zait, bai? Lehenengo izango zen neurologoek, medikuak diren neurologoek egiten duten ikerkuntza gure buruan zer gertatzen den jakiteko, eta hori denak ulertzen dugu oso gustua dela, eta gero dalago beste zati bat dela psikologikoa. Bai? Eta psikologikoa da gure jokatzekora nolakoa den, ez? Gaur egun ikusi dugu, sare soziale, ez diet erguztia sare soziale botako, baino, gaur egun edukia konsumitzen dugun era guztia dela jendearen atentzioa kaptatu nahi izatea, bai? Eta hori da neurozientziaren alde psikologikoa, bai? Eta alde horretan ibiltzen den jende guztia da guztiz obsesionatuta, jendea engantzatuta egotea. Ez uste hori izakiarentzat ona denik, baina negozio bada, ezta? Negozio horri jarraituz,
gaur egun gertatzen ari da, teknologiaren munduan, jendeak iten ditula pila bat post, eta gauza bideo desberdinak, eduki desberdinak, esaten dena dela, kristona, eta ez dakiz egiten du, eta hau da pasada bat, eta gero esaten zu. Pasada zenentzat. Niretzat, enpresentzat, metarentzat, metari prestigio ematen dio, baina, gara, nola norbaitek esan dizun, hau kriston pasada da, eta ez dut esaten ez denik lan oso on bat. Baina, hor, pixka bat bideratzen du ez, neurozientziako adar horretatik, eta azkenean, bilatzen duena nola da, jendeak esplotatu alizatea, jendearen konportamentua nolako izango da. Beraz, aplikazio bat atera du, eta daukazu posibilitatea, hau da, modeloa da trimodala edo multimodala, eta zuk aldiozu sartu bideo bat, aldiozu sartu zure ahotsa, aldiozu sartu tekstua nahi dezun da, eta hori esaten dizu hori birala izango da edo ez. Vale? Orduan, ikusi dezu ez bide egin ez? Hasi naiz. Aktibitate zerebrala ulertzeko algoritmoa sortu dute oso gondo, hori da lanaren zati bat, eta hortik atera dute beste sistema prediktibo bat, nun esaten dizuen zerbait birala izango da nuez. Eta hemen, gustatuko litzaileak ez sartzea beste gauza bat, baina ez dakit inorek esaten duen ere. Baina egia da, gaur egun ematen dula, edo zer gauza egiteko app batzu baino begoa dela. Beti. Eta esango dizu birola izango da nuez. Bueno, baina eski ez da originala izango. Claro. Beste guztiak egiten duten berdina egiten badezu, agian monetiza zenezake, baina, justo, nire bizilaguna estudio dauka, biga estudio izan daula, eta, dela gutxi ontzan olako eventu baten, eta pantomima fulekok zeuden, eta esan duten gaur egun, beste urte askotan bezala, gauza funtzionatzeko, gauzik interesgarriena da, originala izatea, ez? Eta adimen artifizialak hori matxakatu iten du, ez? Gauzak oso interesgarria dira, baina erdi mailako, ez? Gutxieneko maila asko igotzen du, baina gero besteak zen dute destakatu, ez? Eta hor azkenean dagoela aukera, ez? Orduan, hor gertatzen da, metak lortu nahi duena da, jendeak hori erabiltzea, sentitzea hori behar duela zerbait egiteko, eta orduan, astetzea planteatzen, bueno, nik hau behar balima eta hau biteko, beste pertsona batek ere hau egin dezake, ez? Zertan desberdintzen naiz nik algoritmo konkretu batzutatik. Eta hor pasatzen dena da, ematen dula beti horrelako algoritmoak asmatu egiten dutela zuzenean, eta, ez, gauza desberdina daudela. Eta horren atzetik, bueno, irutzez egiten zerbait da, azkenean, metari asko interesatzen zaio, neurozientziaren barruan, espertu eta erreferente bihurtzea, Instagram, atentzioa enfokatzeko toki bada, WhatsApp ere bai, ez, Facebooka ere, eta horrela, jendeak gauza publikatzen dituenean, algoritmoa elikatzeko gauza publikatzen dituzte aplikazio erabiliz, aplikazio hori ordaintzeko jartzen dut, eta orduan gehiago monetizatzen dut, eta rueda barruan sartzen dut hamstera, ez? Orduan, nik esango nio dela jendeai, tripe VB oso ondo dago, mundu guztiak erabili ezake, interesgarria izan daiteke ere medikuntzarako, bai? Orduan, ez diot kulpa bota nahi zuzenean metari, baina badirudi, ez dakit, orain Ray-Banek atera ditu, ez? Betoreko batzuk kamera batekin, realitatea areagotua inalizateko, eta orduan, bidea dijoa pixkat horretatik, ez? Hau da, irudi desberdinak ikusten dituenan pertsonak, eta batez ere, neurozientifikoak ere askotan begirada eta kontrol hori nahi izaten dute, beraz, hortik ikusten dut jola bidea, beraz, ez da bakarrik modelo bat etera dela, interesgarria izan daitekela, erabilgarri egotea mundu guztiarentzat, beste alde batetik ikusten dela, oraindik konsumismoaren bultzada asko zaundigo da. Eta honekin pixkat hitzeiten utziko izut. Egia da ni pixka bat irakurtzen aritu nahi zela, eta ikusi dut, beraiek saltzen dutena behintzat dela puntu interesgarrienetako bat dela, obain arte neurozientziak burmuina aztertzen zuela modu zatikatuan. Hau da, zientzialari batzuk arduratu dira, hizkuntza nola ulertzen dugun aztertzeaz. Beste batzuk arduratu dira aurpegiak nola rekonozitzen ditugun. Beste batzuk mugimenduaren aurrean nola, garunak nola eragiten duen. Eta Thrive VB honi esker dena aldi berean egin daitekela. Aztertu dezakela dena eta ez dela zatikatu behar. Eta orduan, ikuspuntu zientifiko batetik eta medikuntzarako, interesgarria dala, baino egia da nik ere pentsatu dut, hainbeste saltzen ari badira, zergatik ari dira niri saltzen hau, ni ez banaiz medikua eta ez banago mundu horretan sartuta benetan, beste helburu batzuk dauzkalako, ez? Bestela, hau, etzenuke, modu mainstreamian salduko, hau salduko zenuke ingurume zientifikoetan, orduan niri ere iritsi balien bazait,
ze interesekin, ez dakit. Eta gero, originaltasunazari zinela etorri zaita adibide bat burura, zuk eskatzen diozu adimen artifizialari, adibidez, festa antolatu nahi dut nire tabernan kontzertu bat. Eta ordan, egin mesedez nahi kartel bat, hola, beste kartelen gainetik nabarmenduko dena, kolore hola biziekin deigarria izango dena, eta horrela kaletik nire kartelak atentzioa, jendearen arreta bere ganatzeko, eta orduan egiten dizu kartela, baina beste mundu guzti egin die karteli iguala, eta orduan gero kalean ikusten dizu kartelak, eta orduan ez da deigarria, ze beste guztiak bezalakoa da. Kriston pila doia kalen. Pila bat. Eta igualak dia. Osea, nik gaur ikusi du. Justu gorka santesan galdetu dugu, galdera bat daukatu nahi elordirentzat. Zenbat kartel daude inda adimen artifizialarekin. Legez esan marko zuen adimen artifizialarekin inda dola. Ez dakit fijatu zaten telebistan ja hasi dira jartzen. Osik, legez berez esan marrezu adimen artifizialarekin. Telebistan ere, pixkat eskutatik joten ari zaie baina. Bueno, ez dakit, eredua jartzearen ez dakit, Imaginatu, behasaingo bertxo eskolako ez egize eventurentzak gau, a ver, sin más. Baina gero ez da oza bada ez profesionalki zerbait egin egin horrela. Baina hori ere, gero, helburua galtzen dezula, ze kartela, igual da nik gaur ikusi dut. Hemengo hotel bateko pintxopotearen kartela. Hamburguesan jatetxe bateko festa irlandarraren kartela. Eta odol emaien kartela. Danak. Eta dena, kartel... Estilo berdin. Estilo berbera eta esaten duzu baino. Kartelaren helburua galdu egin da. Kartelo bat egiten duzu, jendeari informazio iristeko, jendeak aletik doanean esateko, oi, zer da hau, gerturatzeko ikusteko, hauek, kartelenak berdinak dira, eta galdu du helburua. Igual PowerPointeko plantilla, bezala galditu dira, ez? Obsoleto. Aztertzea bidatzen PowerPointeko plantilla, ez dut denak zei txusiak dian, ez? Eta bere momentuan Word Art ere guatzen zeaten nola zan, hor irudimentziotan ateratzen zela, oso gaizki zion, ez? Ba, nik uste dorti jungo da, bia. Mira, nik antzerki obra berri bat egingo dut, udaran, eta horrekoan kartela egitera joan ginen, argazkia egitera bi aktore gara. Eta argazkia egitera joan ginen argazkilari batekin, baina argazkilariak ja egina zeukan, adimen artifizialarekin zer izango zen, eta gu agertzen ginen, gure argazki edo gure montaje batekin, eta esan zuten, hau izango da, baina orain argazki ona egingo dugu, baina egia da, holaxe, beste norbaitek, nire kasuan egia da, nire aurpegian baina nabaritzen zela, nintzela ni, baina beste aktorearenean etzen hain beste nabaritzen. Eta esan genuen, benetan, hau egin dizu ja, karo, ordu nire txuga momentu bat, hola ingo du, kompainek merketzeko, baina ze tristea. Orain ikusi dut bestea, eta gu gara. Baina, atzeko guztia, ez dakit nondik atea den, adibidez. Baina, bai, hori da, baina esan nun, ai ama, norbaitek hau aurkeztu izan balu, ez, ni horrela aterata, ez ni? Bueno, eta horrek ekarditzaken gauzak, ez? Ez dakit, eventu faltsu bat. Hori ere bai, karo. Jartzea. Edo, bueno, gauza asko da atzetik, bai. Nik galdera badaukat neurozientziaren kontu honekin. Ze neurozientzian ere, edo entzuna neukan nik behintzat, usaimena garrantzitsua dela, ez? Eta usaimena lotura estua duela oroitzapenekin, eta horrelako kontuekin. Momentuz, Tribe honek hori ez du kontuan hartzen. Azteko usaimena neurtzea oso zaila dalako. Zaiena esango nuke, daztabena baino bai. Espazio subjetiboen, kaso. Eta esaten dute oroimenarekin, memoriarekin lotuen dagoen zentzua dela. Usaimenarena. Eta memorian gordailu epeluzekoena duena. Nik esango nuke, neurozientifikoekin, bueno, askotan, pasatu iten naiz. Neurozientziare dedikatzen diren enpresetara, ez dauketara zer ikusirik neurozientziarekin, baina nahi dutena jendearen atentzioa saldu, daukaten, leheno behintzat zeukaten obsesioa zan, nora begidaratzegoen pertsona hori, eta nahi zuten, adibidez, etortziz daizuen esaten. Nahi implementatu algoritmo bat, mobila hartzen dezun bitarten, begien trakina egiten dizula, eta esaten dizula nola begira izan, da esatiozu, bertzu hau ilegala da, itea. Hori ezin da horrela egin, permisoak behar dituzu, eta jendeak, ezin dezu kamara iriki alaberrez, eta orduan, adibidez, begiren segimentua oso ondo dago, jakiteko pertsona batek dislexia daukan edo ez, dirudienez, guri horrelako proiektuak ere iritsi izan zaizkigu, irakurtzen ari den bitartean, ez omen du mantentzen, ez zuzen linea hori eta kuartzen juten da,
eta okertze kurba horiek eragin dezakete zure irakurtzeko moduak dislexiara jo dezakeela. Bueno, hori oso ondo ikusten dut, ez? Eta prestatuta dago, eta mediku proba bat, eta jazta. Baina neurozientziak, algoritmo horiek aprobetxatu nahi ditu ere jakiteko, beraiek publikatu nahi duten spot bat interesgarria da, no ez jakiteko. Bueno, bai, ez gaizki ikusten, baina ingurune kontrolatuetan izan barko du, ez? Ezin du izan, ez dakit bapatean, orduan ni obsesio puntu bat ikusten dut, azkenean negozioa da, ez? Bai, ni joan nintzen behin neuromarketingeko erakustaldi batera eta publikotik jende atera zuten, elektroencefalograma baten egiten dizuten bezala hola pegatinatxoak garunean, buruan jarri eta beraiek azaldu nahi zigutena zen, neuromarketingeko enpresa batzen, nola beraiek egiten duten, jartzen dizkieten bi iragarki, agian iragarki bat da, ez dakit, banku batena hipotekak saltzeko, ez? Eta iragarki batean agertzen da neska gazte bat bere txakurrarekin etxera sartzen. Eta egin dute iragarki berbera, neska gaztea txakurrarekin beharrean, mutil bat, emaztearekin eta semearekin etxera sartzen. Eta orduan gero neurtzen zuten, jendeari zein egiten zitzaion erakargarriagoa, gero, telebistan iragarki hori emateko, baina zan, mugara eramateko iragarki horren impactua. Eta horrek ere, helburu bakarra zeukana zan saltzea, ez egon gero zientzia ikuspuntutik interesa. Bitxia. Alale ni lasaiago geratu naiz, ez balin badu usaimena kontutan hartzen, ukimena ere, oraindik ere pentsatzen dut, ez duela kontuan hartuko eta daztamena ere, ja ez da hain gure garunaren bikia. Ez nik uste daola oso orientatuta hori, zure mugikorrean gantzatuta egoteko beste metodo bat, ez? Eta horretarako entzumena eta ikusmena oso beharrezkoa dira, tekstua ere interesgarria da, orduan, esaten duenean modeloa trimodala dela, dirudienez aplikazio horretan iotzen diozu bideo bat, eta esaten dizu nolabait, ze biralitasun puntu bat euki dezake. Eta hor, azkenean horrelako modeloak oso onak diren arren, bilatzen duten korrelazioak ez du zertan gizakiaren antzeko izan behar. Korrelazio matematiko bat bilatzen du. Gertu egon daiteke gure gizateriaren batez ere, gure gazteen pentsatzeko eratik gertu egon daitezkenak, izan liteke, baino jasotzen ditugun mezu askok ere denak mediara ematen gaituzte, ez? Mediokritate horretara, era honenan, esan denak berdinak izateko eta benak korronte berdinak jarraitzeko, homogeneizazio prozesu horretan, berdintasun batenetara joaten dira, kaso honetan negatiboa izango zela, ez? Eta ikusten dutena da hori, igual guk ere ez deula gazteekin hitz egiten, ez? Bueno, nik unibertsitatean daukate eta galdetzen dizkiet horrelako gauzak, ez? Ze ikuspuntua daukaten, ze azkenean adimen artifizialeko ikasleak gero adimen artifiziala erabiltzen dute. Orduan ze zentzumen kritiko daukate horrekiko, ez? Eta kasu honetan egin oso berezia da, ez? Igual beste ikasle batzukin ikusi beharko nuke, baina bai ikusten dutena adibidez edu txiki bat jartzearen, ez? Jende pila bat egia ChatGPT erabiltzen du, edozein duda soluzionatu alizateko, gazteek batez ere, tema psikologiko, bakardade eta goza guzti hauekin. Hori alde batetik bai iruditzen zaitela arriskutsua, baina egia leno Google-ei galdetzen gendiola berdina, ez? Edo Yahoo respuesta, ez dakitu gauratzen zaten, baina hori... Eta aurretik sorginei, praktikanteei, eta horreloko bai. Erantzunak bilatzea, hoi da giza naturan dago, ez? Galderak dauzkazu eta erantzunak nahi dituzu, eta erantzunak topatu nahi dituzu, edo zein lekutan, eta gero arriskutsuena da, hor, zuk ja pentsatzen duzula zerbait, eta esaten badizute, justu hori nahi duzula, ez? Hori guaiango, medium bat jarri eta kartak botatzea, eta gazte esate izun ChatGPT izango da zure etorkizuta, eta bietatik zein egon daiteken gertua. Ni pixkate, ez dakite, ikaratuta nago honekin, badakit lehenago Google begiratzen genuen, eta lehenago bestea, uste dut horren badagoela sinesgarritasun eta gizatiartasun performazio bat, adimen artifizialaren eskutik, pixkat plano bat arago eramaten duena. Egia da, beti izan dugula hori galderak erantzunak topatzeko, egunkaritako horoskopoa abia puntu. Jende norbaitzuentzat, jende batzuentzago, hau erabateko bibliaten modukoa izan daiteke, eta adi horrekin. Baina, sentsazio daukat orain pixka bat aratago joan garela. Eta
komunikazio gaitasun hori garatu horretan eta norabide bikoitzeko, alde biko komunikazio horretan, joan etorriko komunikazio konstante horretan, iepa, uste dut, kezka puntu bat pizteko modukoa behintzat eta honen inguruan pedagogia pixkat egiteko modukoa behintzat badela, batez ere bakardade eta osasun mentalari dagokionez ari garenean, ostras, ez dakit, sentsazioa daukat, harinegi asumitzen dugula hau eta lehenkoan ikusten nuen eduki sortzaile bat, edo ez dakit nortzen zehazki telebistak ate batean hau defendatzen, berak terapiara egiten zuela, psikologoaren ere joaten zera, baina, bueno, gero egunerokoan, chat GPT-rekin egiten zuela alako lana, ez? Ez dakit, ez dute den. Nik uste doala bidera, sortzen da dira sinismen bat, batez ere errepikapenaren ondorioz, dela, aplikazioa behar dezu zure bizitza ondo juteko, ez zer behar ondo juteko. Inbarrezuna bizitzataz ikasi eta igual frustrazioa toleratzen ikasi, ez? Askotan azten zaigula frustratzeak ere badituela bere alde honak, eta agian polikiago juakteak ere indezakela gu gehiago konturatzea gure inguruan gertatzen zizkigun gauzagatik eta horietaz disfrutatzea, ez? Baina, bueno, nola, asko azkaragoa den esatea aplikazio batek esango dizu zoriontsu zean, ez? Laizter hori izango da, urrengo horrila izango da. Chat GPT edo ez dakit metakatea beste modelo fundazional bat esaten duela zen nolako zoriontsu zauden. A ber, zingia, erotu, zer, ez? Horti doa bidea, orduan, zakit, absurdez puntu horretatik atera nahi den, ni pixka jendea. Eta era berean uste dut galdu dugula bien bitartean pixka bat harremana oinarrizko zoriontasunerako bideekin, etzako bat natura da. Gero eta naturatik urrunago ikusten dut gizartea. Gu nahiko giro, ez dakit, nekazal giroetatik gertuago bizi gara, eta bar, baina bai, pixkat, ariketa fisikoare ordezkatu dute hormigoizko espazioek, gero eta gehiago, elkar bizitza espazioak gero eta gutxiago dira, espazio publikoa galtzen ari gara, ordutegi murritzagoan gaude kalean, horretek esan de pentsarezaki honek bere alde honak ere badituela, orokorrean etxera iritsi eta Netflix jartzea edo chat GPT-rekin konversazioak izatea gure osasun mentalarentzat ona ez dela inondik inora, eta era berean benetan ona dena galtzen ari garela bide horretan, ez? Eta horrek bai kezkatzen hau pixka bat erosoegia, irisgarriegia dela dena, eta irisgarritasun horretan badagoela atzean asko laburbilduz eta asko simplifikatuz kapitalismoaren indarra eta gogoa, ez? Eta horri resistentzia egitea ustut beharrezkoa dela, eta gure burua mugatzea. Audiodan bezala, nik ordu pila pasatzen ditut sare sozialetan, eta horrako mierdetan, naiz atalaiaren gainetikari, baina orokorrean uste eta osnarketa hau norberarekin eta besteokin izan behar dugula. Adibidez, nire anaiak, ez, Bilbon bizi da, eta, bueno, Tolosarra izan da, beti danik, ez, eta justo gero ni bizi naizen toki horretatik, ez dakit zuaitza asko daudetala, eta esateit, jo nahi, ze ondo hemen, ze isilik dena, ze lasai, ze ondo, ez? Da pixkat notatzen du nahi, ez? Beha oso pozik bizi dela Bilbon, ez? Baina aldi berean ere, falta motatzen dugu batuetan naturarekiko kontaktu hori, eta, bueno, a ber, ni bizi naiz, ez naiz mendian bizi. Ez naiz, kalean bizi naiz, baina, zakit, nabari dut, ez, zubaitz asko daudela, haizeak jotzen duela, naturaren soinuak entzuten diela, txoriak entzuten diela, ez dira nahikoa baloratzen. Igual, buelta eman barri honi, inglesezko izen bat jarri mendira juteari eta orduan dena mendian egongo gara. Horrelako eskursioak sortu, 50 eurotan, amaiketako dezente batekin, typical basque food, gazta pixkat, intxaurra, membria, cheesecakea noski baietz. Belarring, bueno, grounding ere. Eusko label euki behar dut, groundingek ez dauka, Belarrik, Basque Green Experience. Bida, hortizaz. Bai. Amatxo maitia, ez du inurik aratu nahi, baina tira, uste dute, tentuz bizi behar dugula, diseinatzen ari zareten, ez da egin nola esan, plan, pixkat, futurista dirudien hau hain urrutia kaso ez dagoelako, eta... Beharko dugu, orain garun bikiak balin baduzka dugu, nik beste gauza bat esan nahi dut. Jende tonto asko dago, eta jende horren garunak aguantatu behar baditut, garun horien bikiak ere aguantatu beharko ditut hemendik aurrera. Horrek ez dit, graziarik egiten, Baina ez eukiko akzeso, hortera, maitak eukiko du. Bueno, behintzat.
Aizue, goizeko 12:00 5 minutu eta oraindik arte eszenikoen agendari heldu behar diogu bixi. Unai Elordi Hidalgo agurtu egingo dugu, naiztan ebaduzu gurekin gera zaitezken minutu hauetan, Unai, eta plan mordoa botako dizkizugu datozen egunetarako, gaurtik hasita, Oiana Maritoren agenbek ondu duelako, arte eszenikoen agenda oso hori, eta gaur ostirala, Andoaingo Bastero kulturgunetik hasita, badugu lehen emanaldia, Oiana. Hori da, kolapsoa, gainera hauzan nola saldu ez kontsumitzeko naia, begira, pixkat lotuta ere, kontsumismo, kapitalismo eta horren inguruan, Andoaingo Bastero kulturgunean 7:00 izango da, eta larun batean berriz Baigorrin ikusgai antzez lan hau. Ezer ez delako maitatzen, Gernika Lumoko Lizeo Antzekian eskiniko dute 7:00 eta Antxon Telleriak berriz, ni Gasteizko Jimi Jazaretoan eskiniko du gaur, gaueko 9:00. Nor naizen baneki lanak ere bere birarekin jarraitzen du, eta Badinoko probalekuan egongo dira gaur gaueko 9:30, hemen izan genuen bere sortzailetako bat, Maite, promesarik txikien lanarekin gaur Galdakaoko Torrezabal kulturgunean 8:00 izango dira, eta larun batean Astigarrean 8:00. Eta dantza pixka bat ere badaukagu gaurko egunez, geurera edo geurea, arrobi dantza vertikalaren sorkuntza Urretxoko frontoian gaueko 10:00, gaua izan behar da, argiztapen eta horlako proiektu berezi honentzat. Eta Nacho Duatok bere konpainiarekin, Konpainia Nazionalarekin, Bilboko Arreagan lana eskeniko du ostiralean gaur 7:30 eta larun batean berriz atxaldeko 7:00. Eta azken dantza proposamen bat Donostian Victoria Eugenian, La Chambre d'Amour, Malandaen ballet dantza konpainiarena, gaur eta bihar ostiral eta larun bat 7:30 eta igandean berriz 7:00. Baina larun baterako ere baditu proposamenak, gure Joaneteak Bermeoko Arrantzaren Museoan, Oiana? Bai, hortxe ongo dira 7:00 tartean teatroko lagunak, eta Loren hizkuntza Lama Patxa antzerki taldearena berriz Gaztestenan atxaldeko 7:30. Atxoen dantza ikuskizuna, Getxoko Areetako aretoan Pikor antzerki taldeak eskeniko du arratsaldeko 6:30, eta zerbait sartu zait begian bakarrizketa, Maiabiko Kontzeju Zarrean 7:00. Bomba bat naiz, Bea Larrañagarena, Amorebi eta Etxanoko Andramari plazan izango da 8:00, eta IOI edo Joi ikuskizuna, Atik konpainiarena, Markina Xemeingo Unibertsitatea aurrean ingo dute, edo Uni aurrean 7:30 kale ikuskizun gisa. Eta igandera begira, proposamen gutxixiago, da berria ere badator, eta eguraldi honak, eta ustut programazioak ere iganderetarako pixka bat aldatzen direla ez doiana. Eriotzak Eduardo du izan alan Alaudioko Aiaraldea ekintzen faktorian eskeniko dute, eta Elian que perdi la cabeza Barañango auditoriumean eskeniko da 4:30 eta 6:30, baina horrez gain badaude jaialdi bereziak eta adibidez Poltsiko antzerkiak Donostian jarraitzen du, Gazte antzerki topaketa ere ospatzen ari da, eta Endaian dantza, zirko eta denetarik izango dugu, bertan gaurtik aurrera gaurtik aurrera eskeniko den jaialdian, kaleko ikuskizuna dira, beraz, hor ere, proposamen mordoa daukagu, eta beste hainbat ere, kurtxo bukarako lanak ere erakusten ari dira leku ezberdinetan, Alur dantza taldearena igandean esan dugulen ordizin izango da 6:00 ikuskizun berria, Aimar Odriozolak zatitxo bat zuzendu duena, eta beraz, proposamen asko gongo dira seguru, edo zinen herri, txoko, eta alakoetan. Entzuleok eguerdik 12 hurbildu zaizkigu eta guk agurtu egin behar zaituztegu, Oiana Maritorena genbe, datorren ostiralen ikusiko dugu elkar. Hoxe, datorren aste. Unai Elordi Hidalgo, aste batzutan ez dugu ikusiko, baina aste batzutan berriro bueltan izango dugu. Bai, noski. Eta Goiuri Ezarandia zu astelenean hemen izango zara gurekin, ezta? Bai, noski. Entzuleok, bagoaz esandako asteburu ederra pasa, beroa badator, kontuz bero kolpe horiekin, eguzkiarekin, baina kontutik garatago, ibili fresko, gozatu, eta eman bizipoza gorputzari. Gu astelenean bueltan izango gara, goizeko 10:00 eta 5:00 orain, informazioaren txanda hemen naiz irratian. Entretenitzen gera bihotz de
Keep Calm and Bigarren Kafea.